Laboral kutxarekin egizu nahi duzuna, bazatoz? Bidaia mundiala. Guztiari bai, noski. Nire pisu berrian, lasai. Kuadrilla, gaur parranda. Kapritxo ederra. Go, badakizu zer nahi duzun eta lortzen lagunduko dizugu. Laboral kutxa, bada beste modu bat. San Fermin eguneko bertso saio honi, Arrano elkarteak udalaren laguntzarekin antolatzen duen bertso saioari. Plaza ederra dugu, tiro ere bai, eta are ederrago jarriko dugu, lehenengo minutuetan. Izan ere, gurekin ditugu, gaur, bortz bertsolari handi, zuen ezkerretik hasita, Maialen Lujanbio, Kakin Madariaga, Jon Euria, Andoni Egaña, eta Josu Sanjuz. Alferrik izanen da beraz, gehiago luzatzea, zuei emanen dizuetitza, hasierako agurrak. Atxaldeon lesaka, pentsatzen nahi nintzen, munduko festa honenak izan eta izen, giroa eta uda hasi da argitzen, ederki asko zaudete parean aditzen, gu saiatuko gara ederki aritzen, gu saiatuko gara ederki aritzen. Txistularita zubi gaineko, ta bizpairu txampon autotxokeko. Txosnak kontzertu eta txurreri, ta baton batek behar dunez segi apalesaka. Gu bertzerik ezkin juzun falta, bertsoa besta mota bat data. Ai, lesakak hainbat zentzutan nahastu izan dizkit barrenak. Gogoan dauzkat txosnak pizinak, kanpalekua tabernak. Nostalgiari tira ta hemen gertatu dira, ta esolik bakarren bat, nire juergarik onenak eta nire ajerik txarrenak, nire juergarik onenak eta nire ajerik txarrenak. Kaixo lesakako herri, eta berso zale jator, bersoen transmisioa, biztan da dugu emankor. Pentsa liteke zertan ari da, tipo 80 bat hor. Horretan lasai neroni ere, guztiz berrituta nator. Jepa herri maitea modu dantzarian, jada
agian, bestondo pixkotere badu agian, baina hemen txegatoz abian, abian. Bertxotan egitera gure egun handia. Denei eskatuko dizuet altxatzeko favorez. Gai orokor bat jarriko dizuet, eta zuek pare bat buelta besteko. Erranen nuke lesakarrentzat urteko data garrantzitsuenak direla San Ferminen egunak, nio hilabete desente lehenago hasten dire herriko eragile ezberdinak San Ferminak prestatzen eta antolatzen duten guztia egitarau oparo batean biltzen dute. Eta bertze herria handitzetan egiten den bezala, egitarau horren azala erabakitzeko lehiaketa bat jartzen da martxan. Proposamen ezberdinak egiten ditu jendeak, irudi batean nolabait biltzeko ez San Ferminak zer diren, eta pentsatzen dut ariketa zaila izanen dela, zer irudikatu, zer elementu jarri, zer idatzi. Eta desentetan aditu duten komentarioa da, azken urtetan ez dela ideia originalarik agertzen inoiz programazioaren azalean. Beti elementu berdinak eta aspertuta dagoela pixko bat jendean. Orduan, lehendabizi horren inguruko iritzia eskatuko dizuet, emanen dizuet bakoitzari urte jakin bateko azala, eta zuek aipatu zer ikusten duzuen bertan, nola interpretatzen duzuen irudi hori, zer iradokitzen dizuen, eta bigarren bueltan eskatuko dizuet, behin ikusita zer den egiten dena, zuen proposamena egiteko. Zer eginen zenukete zuek, Lesakako San Ferminak iragartzeko. Lehendabiziko bueltan bakotxak urte jakin bateko azala aipatuko du, eta bigarren bueltan eurek nola iragarriko lituzketen Lesakako San Ferminak. Zubi gaineko dantza irudian, nolako apainduriak, ta zapi batek lotzen dituen esku ezker eskubiak, baina benetan ez ditu izaten festa honen irudiak, pausoak horren xuxenak eta atorrak horren xuriak. Eman didate 23 kartela ikusi dut han, ez dago ongi irudikatua artista, ez dago kulban. Zubi gaineko bat ikusten da eta utzi nau burukan. Askoz gehiago aritzen naiz nik kantu dantzan ostatuta. Nik aita bat dantzari eta alaba aizen polita, baina pose bat baino ez dela lanago iritzita. Zemendik kanpo beste jarrera eta traje batzuk jantzita, aita parrandan doa alaba gurasoekin utzita. Kanbaran daude zintzilik denak,
festondoan lehortzeko, gona eta praka txapelta zapi, alpargata gainontzeko, 2019ko San Fermin iragartzeko, aurrikuspena falta izan zuten, maskarilla bat jartzeko. Zazpi dantzari irudiontan, fotografia itzela, harina da fandangoa, jakin balute bezala. Bosgarrena naiz eta fijatu, naiz guztian dena dela, erranen nuke atzekori, kuadrillako bat zela. Baina benetan zer da San Fermin, arau denen nahastea, kantuan dantzan bat egitea, jende zaharra eta gaztea, herrizaera trinkotzen duen, espresioa inaskea, ta ez da erreza horiek denak, kuadro baten marraztea. Ez daudela hain ongi eginak doan ez gure marmarra, aniztasuna du honek xede gizarte bat ezkondarra, artista naiz baina ideia bat dut eta ez hain txarra, zuri gorria utziko nuke eta sartu hortzadarra. Zenbat bizkaitartan Gipuzkoar tokatzen den juntatzea, zuen herria inbadituta zenolako despasea, kartel eder bat pentsatu baino komeni da pentsatzea, zer den helburu jendea irakarri edo eta usatzea. Dena ezin da kontrolatuta, dena ezin ba bizitzan, programa eta festa giroa, oximoron bat da izan, lesaka beti hartu dut herri, musikazalean gizan, pentagrama huts bat jarriko nuke, notak bakoitzak jarditzan. Makrokontzertu eta gixako dira Iruñan sostengu, lesaka dugu herri txiki bat, ta ezin hori mantendu. Beraz berdin da egitarauan, zerbait jarri edo kendu.
festa paregabe hau jendarteak egiten du. Altxa, Andoni eta Maialen favorez. Erran dezakegu eta onartuko dugu zuek zatxuztegula saio hontako veteranoak, iraunkorrak. Urtez urte, karteleko eta egitarauko izen batzuk aldatzen dire, zuenak ez. Ez gara hasiko kontatzen noiztik kantatu duzuen, uztailak 7ko saio hontan, baina baduzue nahiko esperientzia. Kontua da, Sanferminak beti data berean izaten direla, ez egun berean uztailaren 7 ez da beti astegun berdinean tokatzen. Eta, ez dugu memoriarik eta luzeia eginen badazpada, joan den urteko saioa erreferentziatat hartzea eskatu nahiko nizueke. Izan ere giro agitz desberdina dugu joan den urtean, eta aurten joan den urtean hortzira Iluna barra zen saio hau egintzen egunean, kanpotarrak ari ziren lesakara alietzen, giro ari zen berotzen, eta aurten igande Iluna barrez, giroa desberdina, nahiko nizuek esketu pixkat baipatzea ez, egun aldaketak zer ekartzen dion, zer aldaketa ekartzen dizkion bertsolariari, plazari, giroari. Kanpin denda non paratuko den, gazte askoren gudua, lehenbiziankak sendo ipinita gero galdu burua. Hori ostiraletan izaten da, gaur igande ilundua, Gipuzkoar gutxiagorekin beti hobedago mundua. Ostiralean Gipuzkoarren inbasioa ospera, turistak ere maginatxo bat izango ziren ostera. Diferentzia handia dago, ostiralez igandera, iaz ikustera etortzen ziren, eta aurten entzutera. Ikusi entzun eta dantzatu, hemen deneri arreta, garaiz etortzen den gazteentzat bada denerako beta. Ostiralean kanpina jarri, begira zenbait gazteta, baten bat bada oraindik ere larun bata dela usteta. Normala dugu gazte garunak, erdi papila eta nagi, baina aurrean berso entzule asko dago adi-adi. Omenaldi bat egin beharko, urtero biltzen denari, berso saio hau ezkendu inoiz, nere belaunaldiari. Ez zuberaien belaunaldiko pixkanaka egin zera, lehen etorriak joan dira Gipuzko Bizkai partera, ta bihar peinen eguna denez,
gaur lesakak etxera, beraz ez batzuk eta ez bestek, orain da gure aukera. Baizu tabainik biok daukago, etorkizun bat grabea, eldu aroa gertuan zuktan, nik hain hurbil zardadea. Garai bateko larun batetik, gaur egunera aldea, enuen uste eta orain maite dut, igande arratsaldea. Andonik hori esango zunik, enuen firmatuko ai. Gaur egun ere eskaini ezkero egainak egingo du jai. Lesakak magnetismo bat dauka, gu iluntzetan haren zai. Zubi gainean ez gara ibili, baina zubi azpian bai. Gerora ere izango dugu, guk dantzatzeko aukera, zubi gaineko dantzaldi horrekin egitan ari zen bera. Gaurkoan ere baldin norbaitek jartzen badigu aukera, igual uretan, igual ardotan, bustita joango gera. Jon eta Katxin, altxatu favorez. Antziko ditugu momentu batez San Ferminak utziko dugu uztailean 7 eta hilabete eginen dugu Gibelera. Ekainak 8 izanen da, eta Portugaletera joanen gara. Izan ere, ekainaren 8an ospatuko da, edo ospatu da Portugaleten 4. senyora sariketaren finala. Eta Jone, zu izan zara Pamela Duna, zuk irabazi duzu saioa. Eta saioaren emozioakin eta lorpenarekin juergan gelditzea, parrandan gelditzea erabaki duzu. Plan improvisatua izan da, beraz duzunarekin, gainatuzunarekin geldituko zara eta ikusiko da, zer gertatzen den. Kontua da, lehendik bazenuela Katxinen berri, bazenekin bertso friki ikaragarria dela eta saio guztietara joaten den horietakoa dela. Eta noski Portugaleten ere hortxe ikusi duzu, lehendabiziko lerroan, saioan. Eta aditu duenean parrandan geldituko zinela, noski, bera ere bai. Eta antxe ibili da Katxin, arratsosoan zehar, gau guzian zehar erdi zeharka, zu begira eta aprobetxatu du bakarrik gelditu zaren momentua, zuregana hurbiltzeko eta ikaragarrizko txapa sartzen hasteko bertsoa gotxi, finala gotxi, zure bertso ibilbidea. Laboral kutxarekin egizu nahi duzuna, bazatoz? Bidaia mundiala. Guztiari bai, noski. Nire pisu berrian, lasai, lasai. Kuadrilla, gaur parranda. Kapritxo ederra. Go, badakizu zer nahi duzun eta lortzen lagunduko dizugu. Laboral kutxa, bada beste modu bat. Ikaragarrizko txapa. Jon erdi aspertuta ja deskonektatzen ari zinen, non eta Katxinek Pamela ere kendu dizun arte. Katxin eta Jone Portugaleten parrandan, Jonek irabazi du senyora sariketaren finala, eta juergan Katxinek izugarrizko txapa sartzen ari dio. Nerea eta bizkaitar guztiak egurtu, ni txapelduntzat jarri ninoraino gurtu, erdi despistatutan geratu naiz mutu, lau txapel eman eta Pamela lapurtu, lau txapel eman eta Pamela lapurtu.
Gertutik segitu dut nik zure itzala, haunitz miresten zaiut ez alda normala, gaur parean zaiut ta nik diotxut ala, inbidia sanoa baino ez dudala, inbidia sanoa baino ez dudala. Inbidia sanoa esan duzu altu, badakizkizu nire horren beste datu, eta nola didazun edo zer kontatu. Ez dut hitzik entzun nahi bertso bat kantatu, ez dut hitzik entzun nahi bertso bat kantatu. Kantatuko dizut orain eta hemen, etzazula berriro egintzuk asperen, hartu dut ikusi nahi dut eta bederen, hurrengo urterako nola gelditzen den, hurrengo urterako nola gelditzen den. Ara bertxeotan hasi zatzaizkit insitu, eta bai baduzu nahikoa meritu, airak ere puntuak gehitu eta gehitu, eskerrak aurtengoan ez zaituzten deitu, eskerrak aurtengoan ez zaituzten deitu. Baina airak egina du ja berezita, eta ni soltatzen naiz bertxotan hasita, ez algara horrela bikote polita, zu senyora bat zara eta ni senyorita, zu senyora bat zara eta ni senyorita. Señorita, señora, hace enkantua, juergan hasi duguna lehenengo tratua, ta igual ez da izango azken enkontrua. Ze hemen guztia da jarrera kontua, ze hemen guztia da jarrera kontua. Nik jarrera badaukat haunitz tozarta da, ta hurrengo urtera jarriz begirada, noskira baziko dut ara, lehenengo lerroan zu egoten bazara, lehenengo lerroan zu egoten bazara. Ni tentatzen hemen primeran darraizu, nik ere lehen hain frikismoak izu, baina hori aspaldi pasa nuen aizu, ta lasai zuri ere pasatuko zaizu, ta lasai zuri ere pasatuko zaizu. Bertsoa puntu eusta horiek tarteko, pasatuko zaidanik nik ez dut usteko, enazazuztirik azuretzat hobeto, nik karrera luzea baitut egiteko, nik karrera luzea baitut egiteko. Josu eta Andoni favorez.
kurtso bukaera aldera, batez ere lanbide batzuetan ohikoa izaten da enpresako otorduak egitea. Eta zuen lanean ere hala suertatu da lankideak zarete. Josu eta Andonik eta enpresako otordua egin duzue gaur. Kontua da gauza bat eta bertze, laneko kontuak eta bertze kontu batzuk ere bai, tragoak, platerak eta mingaina lodituta hasi zarete solasean. Josu, zuzaitugu lankide gazteena eta Andonizu zartxeagoa. Josu, hasi zara kontatzen gaur egungo gazten bizimoduan nolakoa den, nola bizizareten gauza bat eta bertze, eta noski besta sartu da elkarrizketara eta ligatzen. Eta nahiko zen hasi zara kontatzen nola ligatzen duzuen, Andoniri erakutsi nahian ez, gaur egun nola egiten den, nola sartzen diren fitxak, nola lortzen diren gauzak. Eta Andonizu, ez zara gutxiago izanen, eta hortxe hasi zara, Josuren tono berean, ozen, zu kontatzen garai batean nola egiten zen, hortxe zuen elkarrizketa. Josu eta Andoni lankideak enpresako otorduan, Josu gazteena, Andoni zartxeagoa, ligatzez eta bertze solasean. Zer horrek esana da, viejo unoa aizu, zure estrategiek naukaten izu. Ba ordainez entzun hau gaztetxo mukizu, dena jakin usteta ezer ez dakizu. Bazkari dena zaude horixe erranez, eserita gustura legatz on bat janez. Iraganean egin ohi duzuzuk amets, gaur egun ligatzen da soilik Instagramez. Instagram horrek badu ninian planta, dena duzula uste eta dena falta. Ipuin gehiagorik ez zaidazu kanta, legatz esan duzuna bakailaua data. Ba 50 euro bakaiun baldintzan, hemen elkartu gara elkarren gerizan. Ibiltzen omen zinen ligoienen gixan, zenbat gezur kontatu dituzu bizitzan. Dauzkat 7 pixuta, 17 borda, hola lortu nuenik emaztea boda. Ez aholku bat badut zuretzate onda, nik gehien ligatzen nun isilik egonda. Askotan eman duzuzuk Andoni musu, zarautzeko tipoa beti osasuntxu. Aspalditik daukazu ligoiaren kutxu, lanean bezalaxe berandu egin zaizu.
Nere ligoi famari ezin diot eutsi, adinak hori ere apurtuta hautsi. Zer egin behar duzun behar erakutsi, ligatu zazu asko eta lana gutxi. Remediuri ardoa eta ze polemikak, mai inguruan entzuten ditugu kritikak. Zure historiak dira zar bezain politak, urtero entzun behar zure batalitak. Remediuriagatik hasi ikamikan, zu baino azkarragoa nauzuni praktikan. Plata y plomo eskatuz zabiltza pozikan, zu etzera zilarra beruna baizikan. Txorrua bete dugu ederki bederen, horrela hartzen dugu gustora atxeden. Tabernara goazen gu biok lehenbailen, ta erakutsi dazu nola ligatzen den. Maialen, zu bakarrik altxatzeko eskatuko dizut. Kontua da, batzuetan iruditzen zaigula uztailaren 7 plaza hontara edo herri hontara soilik mugatzen dela, eta hemen bukatzen dela mundua, baina ez da ala uztailaren 7an gauza honitz gertatzen dire munduan. Horietako bada bertzeak bertze, kakaoren nazioarteko eguna dela gaurkoa, kakaoren nazioarteko eguna. Halaxe izendatu zuten orain urte batzuk, nolabait mundu mailan kakaoak duen garrantzia aitortu eta balioan jartzeko, balio kultural, historiko eta noski ekonomikoa ere bai, eta pixka bat aitortzeko ez, kakaoaren produkzioan lanean aritzen diren langileen lana, eta noski bertako produkzioan zenbait langilek batez ere emakumeek sufritzen dutena ez, mai gainean jartzeko. Kakaotik eratortzen da bertzea bertze txokolatea, mundu mailan hain bertze konsumitzen dugun produktua. Kontua da ez dakidala ea nazioarteko egun izendatzeko xede hori erabat betetzen dugun Europarrok. Ziur zuek ere unitzek buruan izanen duzuela ez, Kolakauen kanta hori, aquel negrito que cultivando cantaba la canción del Colacao. Maialen, kakaoak edo txokolateak badu zuritik, badu beltzetik eta badu marroitik ez da. Gaur uztailaren 7, kakaoaren nazioarteko eguna eta Europarrontzat txokolateak edo kakaoak badu marroitik, badu zuritik eta badu beltzetik. Afrika, Amerika, munduaren buelta, Europak nahi duena, beretzat gordeta. Gaur egunean ere, sarritan deserta,
Txokolatea soilik ez baita izaten, lurrak lan egin gabe ez baitu ematen. Hortxe hariko dira latifundio baten, zenbait andre lanean eskubideak ken, ta haiek bildutako produktuen azken gulasaiari gara marrubiak jaten. Ez soilik desertetan, bazkariatzetan, haragia haineta, beste gainontzetan. Piper berde biziak gure behatzetan, tagatzlarri zonduak platera ertzetan, uztailan jaten dira sarri bakantzetan, Afrikarrek bilduak gure baratzetan. Josu eta Jone, hurbildu favorez. Bortziritan, herriko bestak direnean, Bortziritako gizarte zerbitzuak bestabusa jartzen du martxan, irterako ordu ezberdinak eta itzulerako ordu ezberdinak dituen autobusa, Bortziritako herri guztietatik pasatzen dena, eta horrela gaztek edo ezain gaztek aukera dute herriko bestetara joateko. 8 eurotan egiten da joan etorria. Zuek izanen zarete gazte horietako bi, edo hala uste duzue behintzat, kontua da gaur, bertze, igo zaretela bestabusera lesakara etortzeko, eta harrituta gelditu zaretela, etzen utuelako uste bestabuseko zaharrenak izanen zinetela. Ondoan zaudete eta hortxe hasi zarete hausnarketan. Josu eta Jone bestabusera igo dire, lesakako San Ferminetara etortzeko eta etzuten uste, baina bestabuseko zaharrenak dira. Ara gaztetxo hauen nervio irriparrak, norantza noiztik hartu du ala iparrak. Ez gara hain gazteak, baina ez hain zarrak, pentsatu dut ikusiz gazteta abarrak, gu algaren karneta daukagun bakarrak, gu algaren karneta daukagun bakarrak. Karneta eta busean ze abaguneak sortu behar ditugu gustoko guneak, harridura sortu du gure inguruneak, egin behar ditugun parranda xumeak, gu onenean gaude besteak umeak,
gu onenean gaude bertzeak umeak. Umeak diren esan pentsatu hainbaten, baina hemen ematen hainbeste azalpen. Zartzaroa onartzea ez da errez izaten, aurten udan hasiak garagu lan baten, baina taxirako ere ez digu ematen, baina taxirako ere ez digu ematen. Militanteak gara ta hartu atxeden, treintañero ezkertiar enezen bat kemen, lesakara etorri gara gu lehenbailen, gustora autobusean, bi gaztetxo lerden, ekologiagatik zer egin behar den, ekologiagatik zer egin behar den. Hemen akoplatuta mikroari joaz, ez bagoaz busean zer goaz astoaz, ala ere lekuz kanpo gabiltzan susmoaz, zerbait egin beharko biziraun asmoaz, gure adinekoak Iruñara doaz, gure adinekoak Iruñara doaz. Eta gu lesakara, naiz ezkaren zenbait, Iruñean parranda egiten du nor nahi, gaua aurrera doa, eta Instagramen like ene heldu zaidazu, edo eman zerbait, gotika botatzeko gogoa sartu zait, gotika botatzeko gogoa sartu zait. Ez gara horren zarrak dizenion antzera, ta autobus honetan bagoaz etxera. Gazte ezain gazteen patua hause da, egaina ez da ausartu busean sartzera, ez delako iristen busa zarautzera, ez delako iristen busa zarautzera. Zarauztera ez da heldu, hori ezin uka, hemen txegoaz biak ta mareatu.
bilatuta, urrena etxean ta, oean izkuta, guretzako egina da jone bermuta, guretzako egina da jone bermuta. Maialen eta Katxin altxatu favorez. Beti herri txikitako egoera ez da erresa izaten eta gazte haunitzek kanpora joan behar izaten dute ikastera edo lanera. Katxin zure kasua hori izan da, kanpora joan zara bizitzera, lana bila. Eta, lesakara tarteka bueltatzen zara ez nahi bezain bertze, eta uste zenuen ez zenuela San Ferminetan etortzeko aukerarik izanen, baina azken momentuan lortu duzu, eta sorpresaz itzultzea erabaki duzu. Pentsatu duzu ez, denak pozez eta zoriontsu hartuko zaituztela ikaragarrizko sorpresa emanen diezula, baina zure sorpresarako Maialen zure ama izan da denetatik harridura gutxien azaldu duena zure etorrerarekin. Katxin kanpora joan zen lanera eta sorpresaz bueltatu da San Ferminetan eta bere sorpresarako bere ama Maialen izan da bere etorrerarekin harridura gutxien agertu duena. Urruna joateko zure afanean, hauniz tristetu nintzen ni ama planean, hortara ohitutzeko jardu naiz lanean, zertara zatoz berriz ohitu nintzanean. Zertara zatoz berriz ohitu nintzanean. Lanean libre eta herrira bisita, ta zer bilatu dudan ona etorrita, ala aurkitu baitut naiz ezten polita, giltzak eduki eta atea itxita. Giltzak eduki eta atea itxita. Naiz beti dagon zabal amarenekoa, zure bizia dezu beti kalekoa. Gosetzen zeranean etxe aldekoa, hau da zure hotela bostizarrekoa. Hau da zure hotela bostizarrekoa. Baina plot twist batekin joan da pelikula, aldaketa bat baita gainera mardula, ez dakit zer moduz bat irri bat sekula, gero erraten duzu maitatzen nauzula, gero erraten duzu maitatzen nauzula. Ohea egin dizut eman dizut jaten, ez dakit inorkeio maitatu zaitzaken. Iruñan hor zabiltza zuzokoren baten, lehen plot twista olakoik etzen dun esaten. Lehen plot twista olakoik etzen dun esaten. Iruña eta
presaka, bi herri, bi mundu, izan ditut milioi bat kanbio inguru, ta maitatzen nauzula altzaude seguru, aiak zer moduz nagon behintzat galdetu du. Aiak zer moduz nagon behintzat galdetu du. Aiak eta zuk beti dezute imana, zuek elkar hartuta erruak nigana, baina zuk ere kulpa biok erdibana, lehen amaren iesi ta orain amagana, lehen amaren iesi ta orain amagana. Badauzkazu mezuak nireak abaila, pixkat naita nazazu ez da horren zaila, begira eginen dut hartuz abantaila, nere etxeari aldatu, aldatu nere etxe horreri sarraila, aldatu nere etxe horreri sarraila. Baduzu genioa eta osasuna, seinale bizitza ondo juana zaizuna, nik nahi dedana esantazuk nahi duzuna, beti izan daula gure maitasuna, beti izan daula gure maitasuna. Espero nuen poza eta zoriona, baina antza hause da etxean dagona. Aitortzen dizut ama eta ez da broma, ama bat zara baina ez hain ama ona. Ama bat zara baina ez hain ama ona. Andoni, hurbiltzeko eskatuko dizut, baina bertzeak ere erne ibili, gero erantzutea tokatuko zaizu eta. Katxin, bertzeak bertzezu kantatu duzu aurten Euskal Herriko eskolarteko finalean, Arantzan gainera, etxean bertan, eta Andoni, zuk gauza honitz egin dituzu zure bertso ibilbidean, baina kuskusiatzen aritu gara eta uste dugu Euskal Herriko eskolartekoan ez duzula kantatzeko aukerarik izan ez. Eta kuskusiatzen aritu garenez, uste dugu Gibeleko lauek baietz izan dutela aukera Euskal Herriko eskolartekoan kantatzeko. Orduan, naiz eta holtzan etzaren kantari aritu, ziur hor barna ibiliko zinela, zu bertso mundukoa izanik ez, eskatu nahi dizuke azaltzeko nola oroitzen dituzun edo nola imaginatzen dituzun oroitzen ez badituzu Gibeleko lauak Euskal Herriko eskolarteko txapelketan, eta ondotik zuek erantzun nola oroitzen duzuen zuek zuen burua. Andoni gauza ugari egin ditu bertso ibilbidean, baina ez du aukerarik izan Euskal Herriko eskolarteko txapelketan kantatzeko, eta holtzan ditugun bertzelau bertsolariek bai. Nola oroitzen ditu Andonik, eta nola oroitzen dute haiek euren burua. Ara bertako mutil gaztea, erdi umezen orduan, eskolarteko txapelketatan, nola zen daukat goguan, nik hartzen nuen bersolai konta, mutiko zintzo moduan, klaro edozein baita zintzoa, klaro edozein baita zintzoa,
Xabier Silveiran ondua. Xabier Silveira idoloa da, lagundu diguna guri, altxasurantza joaten ginen, orduan ze jakinduri, Euskal Herriko jendearekin, aurpegia txuri-txuri, sekula santan enai sentitu, sekula santan enai sentitu, orduan bezain urduri. Ta jonek berriz eskolartean, hazen nolako nibela, naizta saltzeko modua etzun, despampanante itzela. Hasieratik pentsatu nuen, hor bersolai bat bazela, eta gainera frasko txikian, perfume onak bezela. Alaz neuntxalo eta garazi, taberna ipatzera guazen, maindik Kristine eta Maialen iparralde ordezkatzen, da Bizkaiatik miren arraten, nire denbora ez galtzen, gure garaian eskolartekoa, senyora sariketa zen. Katin gaur arte enuen entzun, autokoskorreko kanka, nola arraio eskolarteko, hortan egintzun galanta, hitz ematen dut gerora entzungo, dut bere bersoen kanta, berak lehenago esan duenez, bide luzea daukata. Hankak dardarka nituen holtza, zapalduta berehala, nerviostu nintzen, trabatu nintzen, ez alda baina normala, baina ekine aitortu duzu, jada erranen dut ala. Andonieganak baino zertxo bait gehiago egin dudala. Ai Maialenen kriki-krakaura, ez zuen berso txepela, Unai Agirre eta olakoek jantziagatik txapela, pentsatzen nuen nahi duenean, gaindituko ditu bela, ta txarrena da orduz geroztik, gehiagitan nahi duela.
nahi duenarek egiten dula, zion lehenengo abisun, irabazteak baino zaila zan, da zenbat desio lizun, ni bai promesa, nik bai toaia, dena kizun, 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 nik eban eukan esperantzata, nik eban eukan esperantzata, Silbeirak irabazizu. Poliki azken ariketatan murgilduko gara Josu eta Katin, hurbildu favorez. Katin egin zen itun ikasketak gradua, baina ez zenun lanik arrautzen. Ikasi zenun hortan, eta erabaki zenun lana arrautuko zenun alor batera edo joatia ostalaritzara. Eta ostalaritzan hasi zara lanean Lesakako ostatu batean. Lehendik ezagutzen zenuen Lesaka, baina ez eguneroko martxan. Eta egia da nahiko harrituta gelditu zarela herri hontako egunerokoakin batez ere Josu kuadrillaken. Izan ere, Josu kuadrilla da gazte kuadrilla bat, egurdiko 3 ostatura sartzen dena eta afal ordura arte kartatan aritzen dena eta ez dena ostatutik ateitzen. Gaur Josu haietu da lehendabizi eta eskatu du tragoa kuadrillakoak espetu bitartean eta erabaki duzu pixkat gaia ateratzea. Katin Lesakako ostatu batean hasi da lanean, eta nahiko harrituta dago herri hontako eguneroakin, batez ere Josu kuadrillarekin, egurdian sartzen dire ostatura eta iluna barrera arte hantxe eritzen dire kartatan ostatun ateri gabe. Gaur aprobetxatu du gaia teitzako. Berriz atera ditut pintxo eta zurito, kuadrilla honek behar lukeen neurriko, zertako hasi solasin damutu naizkio, txarrak direla erraten ez baititu utziko, txarrak direla erraten ez baititu utziko. Zumberan 8 ordu, haze presioa, pintxazoko partida, gure obsesioa, kartatan aritzea, hemen pasioa, eta zuk bitartean negozioa, eta zu... Laboral kutxarekin egizu nahi duzuna, bazatoz? Bidaia mundiala. Guztiari bai noski. Nire pisu berrian, lasai, lasai. Kuadrilla, gaur parranda. Kapritxo ederra. Go, badakizu zer nahi duzun eta lortzen lagunduko dizugu. Laboral kutxa, bada beste modu bat. Bitartean, negozioa. Nahastu hoi dituzte aurreta atzeak, ta aztertu jokuak ditun balantzeak, aritu nahi nuke bai baina zetrantzeak, beldurra ematen dit haiekin sartzeak, beldurra ematen dit haiekin sartzeak. Berdina erraten diet, askotan lagunei, 20 euro partida.
galdu eta lalei, erran behar diegu hemengo guztiei, gure bizitza dela sota kabaio rei, gure bizitza dela sota kabaio rei. Planik ez zutela eta ostatura igo, eta hementxe dauzkat barra hontan berriro. Josu galdetzen dizut bazpare astiro, zeba galdu ohi duzun aldiro, aldiro. Zeba galdu ohi duzun aldiro, aldiro. Tartean daudelako trampa eta engaino, partida bat eginta ze eguzki laino, gauza hoberik ez da munduan gaur daño, lagunei dirua kentzerikan baino, lagunei dirua kentzerikan baino. Bai baditut inbidi sensazio batzuk, nik ere ari nahi dut joku xarmaren tru, nik irabaziko dut ta noski galduzu, geroko zuritoa apostatzen dizut, geroko zuritoa apostatzen dizut. Zuritoa daukagu eskuan hurbilik, karta jokuan bada pertsona abilik, zer zabiltza juzkatzen guztia zintzilik, zerbitzaria egon behar da isilik, zerbitzaria egon behar da isilik. Orain bai, Jon eta Andoni, favorez eskatuko dizuet azken ariketan, zuen eskupeldituko dela puntuka, saioaren balorazioa, plazako jendeari erra nahi diozuena, nahi duzuena. Zer moduz lesakako lehenengo aldia, Lehen aldia plazan juergan maiz aria, baina gaur lehen bizikoz pota izterdia. plaza ederra eta gainera argia, eguzkiak kopetan orain lasaiago, Kopeta aldetik ni osatuta nago. zuri egingo zitzaizun pixkat luzeago, Bihar goizean gorri ta akabo, baina pentsatuko dut merezi zuela. noski ez duzu aldean ekartzen txapela. Atzoko giro eskas euritzu umela, Egia da ohituta ja ere ez gaudela, azenolako uda etorri zaiguna, orain arte eguzkia ez gendun laguna. Agertutak kexatua zerantzuna, Egin behar genuke aldunak alduna,
Ni oraindik udako ilusioz nabil. Ni ere gogoz nago eta egon tranquil. Barne ilusioa denborak ez dit hil. Oraindik juerga usain pixka bat badabil. Pentsa ni oraindik ere enago porretan. Orduan enpresakin zabiltza zorretan. Bihar bederatzitan bulegoan bertan. Ni lanean hasiko naiz irailaren bueltan. Alde ederra dago batetik bestera. Ta ala ere egin lesakan ostera. Matematika txarra zerazu ospera. Baina iritsi behar zerbait ikastera. Ta eskolartekorik ez omen duzula. Garai hartan ez baizen egiten sekula. Nola baitori dugu guztiok kalkula. Orain adinagatik egidazu burla. Eskola bazegon ta persoa ere bai. Baina non ez ziren antolatzeko gai. Ni neure kabuz lasai joan nintzen porai. Eta urte luzetan ibili behar zain. Baina gero heldu eta denak irabazi. Atzeko morena horrek errua dukasi. Eta bera izan zen hain zure desgrazi. Palmaresak kontatzen ez gaitezen hasi. Eta gaztearena ze sorpresa ona. Ojeadore ona zaitugu gizona. Salvador Madariaga omen du aitona. Ze azkar kantatzen duen ez da gero broma. Ni ondoan nengoenako jonatuta. Ez baitzan gelditzen hau abaila hartuta. Norbera ere azkar hasi eta buka. Zenbat errima dauzkan buruan sartuta. Eta bersotan aixa egiten du hola. Nabaritzen da asko gustatzen zaiola. Gaur erakutsi du baita behondaiola. Ia urte luzetan segizazu hola. Agurtzen hasi beharko lesakako plaza. Agur esate hori naiz eztan erraza. Behintzat izango alzara hortako kapaza. Gaua ondo pasatu denek zeuen kasa. Ederki, honekin akautuko dugu txalo bero batez eskertuko ditugu pertsolariak, Aialen Katin, Jone, Andoni eta Josu lan ederra egin digutena. Eta bueno, zuei oroiarazi bedetzik aldera larraindantza herrikoia izanen dugula, hemen plazan bertan, orduan hortan ere animatu parte hartzera, eta zuei utziko dizuet bazken hitza, azkeneko agurrak. Eskerrik asko, eta gozatu San Ferminak. Lesaka guretzako da espeziala. Lehen aldiz etorri bai ginen behiala. Ekinek esan digu jazartu gerala. Baina katinek aldiz berritu azala.
da aion bezala, lesakan jaiak berdin jarraitu dezala. Behingoan etorrita xuri gorritara, kantatu dugu behintzat algen ongixara. Saioa joan zaiguta ara, ahotsa urratzeak igualdunez jada, hemendik aintzinera ikusiko gara. Ara gaur nola oroitu dudan nerabe gazteen garaia, kanpalekuko bidea pasaztetxoko ederran guaia. Egia esan hartuko nuke berriz lesakako jaia, baina umea eta bihar lana ezer ez da lengoaia. Eskerrik asko ederra izan da nostalgiako bidaia. Agur lesaka zure, jaien erresaken, mamuak egin izan dit, maginat jazarpen, baina saiatuko naiz bihotzez esaten, badakizue festak zenbat lot gaitzaken, argati saiatzen naiz bihotzez esaten, segi herri bisita euskalduna izaten. Izen handiko orkestak, estafetako zezenskak, aurrekontuz milioi estrak. Guztia handi den garaiotan, txikiok dauzkagun kezkak, baina mutiletan eskak segi arrotzen bideskak, gora herritako bestak. Laboral kutxarekin egizu nahi duzuna, bazatoz? Bidaia mundiala. Guztiari bai, noski. Nire pisu berrian, lasai. Kuadrilla, gaur parranda. Kapritxo ederra. Go, badakizu zer nahi duzun eta lortzen lagunduko dizugu. Laboral kutxa, bada beste modu bat.